olako ekimenak antolatuteko aukeria emotiarren, eta Itaien bertso eskoliataz akordetiarren. Espero dugu hori, arlo teknikoak eta problema handirik ez emotia, espertoak ez gara gube kontu honetan, eta, bueno, intenteko dana aliketan duen iten. Eta, bueno, beste barik, gaurre kantuen eukingo dugu zen hiru bertsolariek aurkeztuko txuetaz, eta hiru agurba nahia moteten duzkoen. Malen Amenabar, Jone Larrinaga, eta gube. Aupa danori zelandoa ba, azken aldiko bolada. Animo danoi ontatik ere, laster atarako gara. Zelan ezin dan momentu ontan, kantuan urten plazara, zuen etxetan sartuko gara, atrebentzia espada. Hain geuze txikieraz, hain beste endredo, onela ibilterik ez gendun espero, baina nire aldetik arazoak zero, kaina bat eskuetan etxe barruen bero, baina nire aldetik arazoak zero, interneta biadan lez ibili ezkero. Alkar ikusi barik lau edo bostaz ez, hori apurtzera gatoz geure borondatez. Ia goza zeinkien saio eder batez, zuen ganaino goaz YouTube bitartez. Zuek bueltan txaloak bi heldu WhatsAppez. Bueno, lehenengo ariketia iruro bateren gozue, eta hau dozue gaie, kantetako. Larrabetzuko intxur eta jai batzordeko irukide sarie. Batzartu dira zauzie, aurtengo jaiek ospatuko diren edo ez, erabakitzeko. Larrabetzuko intxurre eta jai batzordeko, irukide sarie. Batzartu dira zauzie, aurtengo jaiek ospatuko diren edo ez, erabakiteko. Jaiak badatoz eta herrian, ze oroitzapen, ze akordu, horrexegatik bilerak eiten, pasadoguz hainbat ordu. Ai, baina jaiak ospatzeko dauz, ia amar mila modu, pijama gau azken aldian egunero eiten dugu. Pijama gaba azken aldian egunero eiten dugu. Pijama gaua eta kintoa, bertan izteko ote da, jaietan luze joaten daku, guri ekintzen zerrenda. Animatuta eneingo doguz,
Pauso txandak eginda, danok piti beturten da. Auzorik auzo txandak eginda, danok piti beturten da. Naiz ezteko danik guztiz argi, zer dan egin behar dana. Jaiak derrigorrein behar dira, hori da uste dodana. Ta abuztuan debekuren bat, baletor bat gure gana. Andra Marietan egingo neuke, kartela ez beste dana. Andra Marietan egingo neuke, kartela ez beste dana. Ze emoten dau egoera hau, izango dala betio, streaming bidez jaiak eitea, da apur bat atipiko. Erromeria ta eta pijamak doguzan ez hain begiko. Bertzu eskolako pakete horrek behintzat ez doguz jarriko. Bertzu eskolako pakete horrek behintzat ez doguz jarriko. Nor etorko dan, nor jarriko dan, erabakitzea grabe, alan da bere etxaun zugaz nau, ezin gara egon bare. Beraz kaleak hartuko guz, eldu gazte zein nerabe, seguru nago tabernariek asko eskertuko dabe. Seguru nago tabernariek asko eskertuko dabe. Derrigorrean bihurtu gara, alboko jentean bildur, honek kaltea baino ez dakar, ni horretaz nago ziur. Beraz egin daigun jai eder bat da, debekudan eri agur, ta akermari izan daitela, desio edien zian ikur, ta karmari izan daitela, desobedientzian ikur. Ja. Bueno, urrengo ariketarako, Jone eta Txau, hau duzu gaien. Jone, alokatutako etxe batean bizi zara, eta egun bizi dugun egoera dala eta ezin duzu alkilerra pagatu. Etxaun etxeko jabeari deitu dotzezu akordu batera ailegetako asmoagaz. Jone, alokatutako etxe batean bizi zara, eta egun bizi dugun egoera dala eta ezin duzu alkilerra pagatu. Etxaun etxeko jabeari deitu dotzezu akordu batera ailegetako asmoagaz. Etxaun handien. Diru eskean etorri zara, beste behin bere bai ona.
Eta estekot ordaintzeko lain, oingo ontan ez da broman. Naiz nahiko neuken zaindu aldala, zure aita zure amona. Kantzetan zaren bakotzean bota, zure seme alabak ona. Etxe artean hartu zenduzan, zuk pare bat konpromesu, hilebetean ordaindu ezin da, ganera zeuzara kexu. Epe ontakoa baino espada, trankilegon zaitekezu. Hau amaitzean ordaindu alko dozula badinoztezu. Ordaindu gura deutzut holanda, baina ulertu izu ara. Denda itxita daukat tanitza, ordaintzea dugu traba. Aldo danean emon nahi deutzut, azaldu deutzut lehen jada. Baina ez dakit alko dodan hau asko luzatzen bada. Hau luzatzea dinozuneran danontzako kaltea da. Nik errendatu dodan etxean, zu guztura bizi zara. Bale epe bat emongo dotzut, behar dozuna hori daba. Ta trankilegon nilengo eran joango nazure dendara. Nire dendara etorko zara, holan esan dozu abil. Internetez bezaldu alde utzut, eta nigatik borobil. Aldo dana, aldo dan lez, seguru euki eiten nabil. Taldo danean eta albadot pagau behar dotzut tranquil. Ba trankil baino urduri nago sartutan neure etxean. Zer izango da holan bagagoz danok denpora luzean. Bueno ba nire babesa dozu zein godogu ostantzean. Ondorioak txarrauak dira alkarkagundu ezea. Bueno, urrengo harikide aiteko gaie Malen eta Jone. Malen eta Jone, 10 urteko ume bizarie. Ileta erdi, etzetik urten barik egon ostean, gaur urten sari lehenengo eskalera. Bertan egin duzu etopo. Malen eta Jone, 10 urteko ume bizarie. Ileta erdi, etxetik urten barik egon ostean, gaur urten sari lehenengo eskalera. Bertan egin duzu etopo. Txikien Jone. Bai. Vale.
Gaixotasun larri bat izan da estraba, etxean pasadogu guk azken bolada. Ikusi zaitut eta jonez esizirrara, eneuke aztu nahi lehen besarkada. Eneuke aztu nahi lehen besarkada. Zer pasa dire biazte edo urteak hiru, zuri zuri nauela zuzara testigu. Pozik ibilten ginen plazetan betigu, oin beholaztu geinke baina ez urbildu. Oin beholaztu geinke baina ez urbildu. Beraz apartatu nahi nozu bere ala, kutsatuko ete dot aizure azala. Onartu gure dotzut jone orain ala, eskola ere faltan botaten dodala. Eskola ere faltan botaten dodala. Andereñoa faltan dekozu jadanik, etxetik ikasten dot aldodan legeznik. Ez dinot ideala perfektoa danik, baina ez aldago zondo etxeko lanbarik. Baina ez algago zondo etxeko lanbarik. Egia da gauzela guztiok ederto, baina faltan botaten dot dagoeneko. Lengu ikusten ginen mobil bat tarteko, orain ez alga gozlen baino asko zobeto. Oin ez alga gozbalen baino asko zobeto. Berbaiten dozu malen penagaz bezela, bizitako esperientzia naiz ezten itzela. Artu beharko geunke dator lez horrela, jakin zure laguna oin bebana zela. Jakin zure laguna oin bebana zela. Etxaun, puntu betzuk erantzun behako zuzoin, eta erantzun behako zuzen puntuek Malenek eta Jonek iminiko zuez. Zelan egoten dira bost etxe batean. Basarri matrakantak gitxitan bakean, kolpeak joten doguz kuartuko atean, baina lagun egiten gara bapatean. Zenbat aldiz garbitu dozuzuk pijama, beko aldea ointxe besoinean dodana, sekretu bat kontelkotzut Malen aiama, soinean dot oin hile bat jantzine bana.
Zer eingo dozu dana amaitzen danean? Hori pentsetan danok gabiz afanean, egon gura lagunen ondo aldamenean, baina segidu behar lehen golez lanean. Deskribatu zuretzat zer da telelana? Behar baino gitxi hau egiten dodana, torpean azni kontu horretan aiama, korrika joan gura dot ikasleen gana. Eurek beukiko dabe ziur zure falta, irakaslen rollaua berez etxaundata, egiten doguz bertzo jolaz eta kanta, ia lasterra maitzen dan gure aldapa. Igual batzuk dekozuz etxetik entzuten, eurentzako mezurik nik baoten neuken, eiten ez dakidanik enoa esaten, ikusi gura dodaz danak harin baten. Malen, bakar gaiteko, hau da gaie. Kultura arloan lan egiten duen langile autonomoa zara. Arduratuta dagoz, etorraz. Kultura arloan lan egiten duen langile autonomoa zara. Arduratuta zagoz, etorkizunagaz. Kulturgile eta autonomoa, honetan gabiz hemengo, diruak ez dau dana emoten, baina apur bat laguntzen du. Beraz badekon garrantzi hori, ezingo deutzegu kendu. Kulturgileak baldin bagara, errigintzaren zimendu. Ez dakit gero jasotzen dugun, nahikoa errekonozimendu. Nahiko errekonozimendu. Beraz, greba bat egingo dugu, horixe dugu errito. Zer litzateke herri bat kenduz, hiru poeta mitiko. Zer litzateke kenduz kontzertu edo irudi kritiko. Jende asko dau oinarrian ta,
eutxi diezaiogun tinko, zeren kultura bizi badogu, herria eiaku hilko. Herria eiaku hilko. Jone, hau da zutzako gaie. Konfinamenduko egun hauetan, Malen eta Etxaun euren etxeatan zetan dabizen jakin gure dugu. Zu konteu pentsetan dozuna, eta iaz eurek zer erantzuten deuren. Lehenengo eta behin, esan beharko eskuzu goizeko 11etan Malen eta Etxaun zetan ibiliko diren euren etxeatan. Malenek urbildekoz baso eta hortu, ta inspirazioa jakonean agortu, ateak itxi eta sutea deu hartu, bazkaltzeko zer egin nahi leuke ohartu, talaster master txefen gureko deus hartu. Hortuan jakuz iderpila bat atara, lanean ibilten da ama goizta gaba. Tagu bemaiz ibilioi gara, baina kontra esan bat esan gotzut ara, boltzako letxuga gazein doten salada. Ta Etxaunek kalea dekonez buruten, ta askotan ipinten danez berazuten. Bederatziek amarrak igualda ze orduten, topauko zu aitzakiak beti beburuten, lanean dauela esanez nobelak leiduten. Ez dut esango dana beguzurra zanik, baina zehaztapen bat egingo neukenik. Arrazoi duzu ez dut egiten nik lanik, baina esku artean ez dut nobelarik. Oinumen ipuinak leiduten dodazni. Jone, arrasteko laurek dire. Zetan ibilikote dire? Naiz egon gure leuken, juergan eta festan, naiz beharko leuken bere gaitz guztien kezkan, zelan gure doguna beti nahi lez
estan malen topatu zeinke sala bateko ertzan izarrik dauen plantan baina luze siestan. Beraz ikusten nauzu ni sofa ertzean, siesta bat egiten imaginatzean, bakarrik egiten dut lantzean, lantzean, egunero kirola ez lehen hau antzean, Patri Jordan deitzen dan tiparen klasean. Ta etxaunena argi dot, kontauko dot ara, naiz nire txetik estan bera pasau jada. Poltsak eta dirua ez dituen estraba, kalean egongo zinen bertatik bertara, denda itxita bere erosketetara. Amarratan arraina neuretzat gordeta, gero karnizeritik egiten dot buelta, farmazitik bepasau izan aztarteka, orain boltzagaz noa estekot gordeta, fruteria lauretan zabalik daueta. Jone, egun emaituten doa, eta aia gueko maikatan. Zetan da bizen. Malen siestatik altxau danez osta, osta, eta ezin deuenez etxetik ein ospa, amagaz ez asteko barriro mokoka, ta ez ibilteko inogaz manduagatik joka, zortzirek direlakoan urten da txaloka. Horrelako egunak zeozer badu salbu, egiten doguz lanak ta mila enkargu, bai txalo joten dugu olakoak dagu, baina ez sentitze, bain eta gure ondoan baso bat daukagu, ez gaitue entzuten orkaz batzuk salbu. Ta etxaun zertan dauen argidekot tira, telebista piztuta pantalla begira,
diz dira. Berak han egon nahi deu sentitzen deu dida. Oindala hiru urteko partidoa begira. Hori izan eitekean kontu atzegina, baina Jone erratu zarazu jakina. Nahi dana eta dana espaita bardina, ondino ez da lokartu etzeko sorgina. Taleitzen nabil gaurko eungarren ipuina. Bueno, iruro baterako platanetiko, emingo txua gaibet. Kuarria bereko iru lagun sarie. Konfinamentu azizanetik sarri egiten dozu emoduen, gaur be panaderiko kolan alkartu sarie. Kuarria bereko iru lagun sarie. Konfinamentu azizanetik sarri egiten dozu emoduen, gaur be, panaderiko kolan alkartu daria. Bigarren etze bi urtu jaku, panaderiko illa da, zalantza barik hau eguneko momenturik onena da. Panaderian elkartzen gara, elkar ikustea xede. Igual pentsatu beharko geunke disimulatzea ere. Jone, mikrofonoa. Oin bez. Oin bai. Oin? Oin? Bai. Barkatu. Euren etxeko balkoietatik, baietz kritikau batzuek, nik gaur ogirik eneuen behar, behar zaitue. Gehien esaten dodan esaldi, ederrause da ganera. Tranquil guk esteko gu prisarik eta pasatu aurrera. Beitu mesedez orain gorantza horri ikusi dut besoa. Igual etxaunek kanteko deusku bere balkoitik bertzoa. Bertsoa entzutea naiz talitzaken gaurkoan kontu polita. Guobeto gaude a megafonitik DJ kantuak jarrita. Orain ogi bat erosiko dot eta joango nazetzera. Ordu bete barru gatzan bila buelteuko algara atzera. Gatzaindia etortze hori, ona dugu ezin uka. Motibatzeko etorriko algara irurok mozorrotuta. Mozorrotzeak disimuloa, alboraiztea naiz dakarren. Farmazian lotzen bagara hobeto paisajea aldatzea.
Bai kuriosoa izan leiteke mozorrotuta egotea. Nik jartekotan jarriko neuke peruk lango bigotea. Mozorrotuta etorri oida bera ekin eta ekin. Disimulatu nahiean dabil ertzain itxura horrekin. Bera be orain etorriko da, ta egongo gara denak. Momentu hau gorde egin behar dugu tatara daigun selfie bat. Lengoan entereun nintzen peru, egin zala moskeatu. Gugeratu gintze zalako eta eskeuntzolako abisatu. Kejatu egin da zeren oso beltz, ikusten deu orain dana, baina etxean geratu oida espabilatzen ez dana. Naiz motiboak igualdeko zen, moskea da egoteko. Bersoa urrun geratzen jako, gure gana bajateko. Jente danari pasetan izten, hemen gu ibili gara. Ta gure txanda heldu danerako, ogia maitu ez taba. Joe gaur ere eiatu urten, kompra hause oso merke, normalako lan batu gara eta gaurkoan beiru bagete. Ez dut uste alan da bedanik, malen augure kaltean. Geratu genkekola egiten, barriak egin artean. Bueno, eta amaituten joateko, puntuke buelta batzuk edo egiten mozu esan. Ta oin norraziko da, eta nok segidu. Zeo zertarako gauz gaur kantuan iru. Txanda ondo eiten dugu, entzuleak testigu. Non alboan gagozan bere ez dakigu. Non horre ongo ete da etxetik begira. Ez pagoz eurentzat txarragoa tira. Munduko zaionenak galdu dabe hori da. Nire gurasoak hortan da bizoin zikira. Argi lotu da nordan teknologian txarra. Geldi erabili dozu zeure atzamarra. Jone hortan zuk dozu ikasi beharra. Torpea izaten beti izen nazi zarra. Malen zuk jarri nozu orain ez ustean. Seguro atzean dauen pianoa ikustean. Pianoa liburuak ez dago kaltean. Kontzertua aldago saioan ostean.
Pospozik prestatu dot lehen hau atretzoa. Ta disimuloan behan gorde deu besoa. Tanik atzean horma zuri bat sosoa. Olan askoz politau da eta bertzoa. Nirean interneta ona baino ez da heltzen. Eh? Entzun. Ez zarela berazu askorik mugitzen. Konexinoa galdu da eta nastu nintzen. Malen bestoa hobeto tau ez da hobetzen. Tanik pentsetan neuen torpea nintzela. Nik be hori pentsetan neban bai horrela. Ez, baina eskein dozu tutorial itzela. Eskerrak tekniko lez Sergio dauela. Sergio eta Peru etorri kantura. Zuekaz behingo dugu irurok gustura. Jentearen aurrean ez eida begura. Bertxo saio digital hauze abentura. Baina hemen ez dau inor pantalla bakarri. Pentsetan jarri eskero zerdeko batxarrik. Orain sentidutenaz arraro xamarrik. Niretzat hemen ez dau ondo egin beharrik. Ez txalota ez txistu ez dira entzuten. Eta gu hemen gagoz saioan irauten. Erreakzio ezak alzaitue bildurtzen. Dudadot repetidu beharrete geunken. Nik 10.000 lagun. Amar mila lagun dauz etxetik txalotan. Ba hemendik onena deutziet nik opa. 10 minutu barru entzungo da sorta. Ta guretzat badire eiate inporta. Zelan zuen ustetan amaitzen hasita. Bai bai izan leiteke momentu polita. Bestela ingo dozkue atzetik kritika. Nahi dozuen beste alditan geinke errepika. Bueno, ba. Hau izango dana, gaurkoz. Eta etziatan ez, etziatan ez, bueno, txalo batzuk edo jo, ia barrun burko hiru artistek. Eta hori, komentetik bai hori, hori bai badabilela ekintza eta IR eta beste kontu diferente batzuk antolatuten. Eta horren barri aukiteko, oin ikusten zabizien YouTubeko kanal horretan edo, horra arpidetu alzari eta edo zen duzen barri ba, bertan hartuko zuen. Eta hori, abeste barik, ba, bertsolarien aurrekaz itxuko zaitu dugu. Eskarrik asko dan hori. Etxean bakarrik egoteko, hain txarra beetan plana. Ordu bete eskasean egin dugu guk algendun dana. Ia balazter argitzen jakun beltzadogun panorama. Eskerrik asko laster arte eta bezarkada virtual bana.
pasako da eduki patxada, naiz ta emoten deuen apur bat ikara, denbora pasa eta alkartuko gara, eta emongo dugu herri besarkada, herri besarkada, herri besarkada. Birusak ziur astuko doguz, taurtetea dugu lortuko. Naiz eta orain lagun direnak, ez dituzuen gertuko. Irribarreari ta negarrari, etxetan ezein uko. Joan ginen baino indar gehiagaz, gara danok bueltatuko.